Hezkuntza legearen aurreproiektuaren zirriborroa errefusatzeko bigarren greba eguna dute gaurkoa hezkuntza publikoan Esteila, Sela eta Lab sindikatuek deituta. Sindikatu horien ustez, Euskal Hezkuntzari buruzko lege berriaren aurreproiektuaren zirriborroak ez du egungo hezkuntza eredu duala gainditzen usten, betikotu baizik. Eskola publikoa ardatz izango duen eta euskara erdigunean jarriko duen lege bat defendatzen dute deitzaileek. Mingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak kezka agertu zuen atzo bigarren greba honengatik eta sindikatu deitzaileei Euskal Herria Bildu eta Elkarrekin Podemosi presionatzen saiatzea egotzi die. Horren ustez, bi indarrek EAJarekin eta PSE-rekin apirilean adostutako itunean jasotakoa aldarazi nahi diote. Elak, Labek eta Esteilazek. Kaixo guztioi ongi etorriak gurean gaur magazinera. Abenduak 14 ditu gaur, asteazkena da. Esan bezala, bigarren greba eguna da, hezkuntza publikoan eta honen harira Lab eta Esteila sindikatuek manifestazioa deitu dute, Gasteizen egiten ari dira, Bilbo plazatik abiatuta. Nerea Garzia, Gasteiz, konta iguzu. Eusko Jaurlaritzak aurkeztutako Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza legearen aurre proiektua ez dute begi onez ikusten Ela, Lab eta Esteila sindikatuek. Izan ere, salatzen dutenez, euren aldarrikapenak ez dira aurre proiektuan jasotzen. Eusko Jaurlaritzak aurkeztutako Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza legearen aurre proiektua ez dute begionez ikusten Ela, Lab eta Esteila sindikatuek. Jaurlaritzak aurkeztu zuen hezkuntza lege aurre proiektuari ez esateko ordua dela uste dugu eta abendu bukaeran bestelako testu bat aurkeztu aurretik, benetan langileontzat importanteak diren aldarrikapenak jasotzea da eskatzen duguna. Izan ere, salatzen dutenez, euren aldarrikapenak ez dira hezkuntza legearen aurre proiektuan jasotzen. Plazaratu ditugun aldarrikapenak eta modu zabal batean publiko ditugun horiek, jasotzea dokumentuan, baita ere ala ere gure sindikatu bakoitzak ere elegiteak egin dizkio eta ekarpenak egin dizkio prozesu guztian. Ez dira jaso hori litzateke gure helburua. Zirriborroak sistema duela betikotzen duela ohartarazten dute, eta uste dute gainera hezkuntza sailak ez duela urratzik egiten sindikatuek aldarrikatzen duten sare publiko bakar, euskaldun eta propioa lortzeko bidean. Nahiko genukena da, euskalduna izango den, buru jabea izango den, publikoa izango den, eta kurrikulum propioa izango duen, eta lan baldintza egokiak izango dituen, eta inklusiboa izango den hezkuntza sistema bat ez. Eta uste dugu, gaur egungo hezkuntza sistemak, hori guztia gainditzeko beharrezko izango lukeen lege batek norabide horretarako pausoak ezarri beharko lituzkeela, ez? Edo nola ere gogoratu dute 2021-etik daramatela aurre proiektuari ekarpenak egiten. Prozesu honen hasieratik eskaini zaizkigun marko guztietan egon gea eta egoteko presa daude, baina ez dugute bestelako aukerarik eman greba hori baino. Eskaera horiek edo aldarrikapen horiek ez direla aintzat hartzen ari fase desberdinetan, ez? Hala, sindikatuen eskaera aintzat hartzea eskatzeko mobilizazio dinamika abiatu zuten. Momentuz baina ez da negoziazio biderik ireki Jaurlaritzarekin. 15 egun hauetan ez direla gurekin harremanetan jarri, ez da negoziazio biderik ireki. Lehenago ere ez, eta langileak eta langileen ordezkariak, ez dugu prozesu guzti honetan protagonismorik izan negoziatzeko, ez? Alderdi politikoen artean hezkuntza akordio bat egin zuten, parte hartu dugu bakoitzak bere posizioa azaltzen, baina ez da inolako negoziaziorik eman. Sindikatuek gainera ez dute baztertzen mobilizazio gehiago egitea. Baina posible gu argi dago gure helburua eragitea dela. Eta greba egun gehiago ere Bizkaiko adinekoen egoitzetan Labek deituta gaurtik ostiralera bitartean lanustea dute eta Elak deituta aldiz abenduaren 17tik 23ra. Biek ala biek langile gehiago eskatzen dituzte. Elak plantillak Foru Aldundiko egoitzekin berdintzea aldarrikatzen du eta Labek langileak sektore publikoarekin parekatzea eta ratio duinak izatea. Lanuste ez gain gaurtik hasita Labek deituta ere Bizkaiko adinekoen egoitza pribatuetako langileek 3 eguneko itxialdia egingo dute. Garbina Aranburu Labeko koordinatzaile orokorra. Nagusiki emakumeek burutzen dituzten lanak dira, langileen artean langile migratu eta razializatu kopuru handia dago eta mota guztietako zapalkuntza eta indarkeriak jasan behar izaten dituzte, ez? Gure ustetan
bada garaia zaintza lanari dagokion balio ekonomikoa, dagokion balio soziala aitortzeko. Ez da onargarria, zaintza lan horiek ze baldintzetan ematen ari diren. Ematen ari den egoera hau, oso ondo esan den bezala ere, instituzio publikoen utzikeriagatik da. Instituzio publikoak dira beraien erabaki politikoekin egoera hau ontzat ematen ari direnak, bai Jaurlaritza, baita ere Bizkaiko Foru Aldundia. Eta Donostialdeko erakunde sanitario integratuan lehertu den krisiak zeireztana ematen jarraitzen du oraindik. Donostia ospitaleko zerbitzu buruek ez dute elkarretaratze gehiagorik egingo ostiralera arte, itxaropenareko bidea ematen duten keinuak antzeman dituztelako diskurtso politikoan. Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak adierazi du izendatu berriek kargua hartu bezain laster ekin diotela zerbitzu buruekin hitz egiteari. Euskadi Irratiko Faktoria saioan egin dioten elkarrizketan Zupiria goitik behera ukatu du osasun zerbitzu publikoa pribatizatzen ari denik. Badirudi Donostialdean piztutako krisia baretzera doala. Esiko profesionalek adierazi dute euren egoera bideratzen hasia egon daitekeela. 2 aste luze badira erietxeko zerbitzu buruak ospitale atarian protesta egiten hasi zirela, Osakidetzak 2 lankide kargua betu ondoren. Bingen Zupiriak testuinguru horretan adierazi du ez dela Donostialdeko arazoa soilik. Hau da, Euskal Osasun Sistema osoari eragiten dion kontu bat, Osakidetza osoari dagokiona eta beraz, Osakidetzak bere osotasunean aztertu eta erantzuna eman behar dion kontu bat. Azken aldian Gipuzkoako hiriburuan Osakidetzako kudaketa bertikalegia dela salatzeko protestak egiten ikusi ditugu, baina orain 2 egunez ez gaur eta ez bihar bilkurak etengo dituzte. Ikusi dutelako Osakidetzaren baitan badagoela hitz egiteko borondatea eta dagoeneko lehen hartu emana ere izan dute. Telefono deia izan dute Rosa Perez Osakidetzako zuzendari nagusiak eta Adolfo López de Munain neurologia buruak. Beraz protestaren lehen ideiak eta lehen eskariak entzun ditu Rosa Perezek telefonoz bestalde, baina mahai gainean utzi diote bilera baterako deia eta bizita baterako ere bai. Donostiako ospitalera bertara joan dadila eskatu diote hala egoera bere begiekin ikusi eta profesionalekin batzarra egiteko. Hori alabaikorra gertu da neurologo burua uste du aste honetan ez bada datorren astean bertan joan litezkela erietxera Rosa Perez Osakidetzako zuzendari nagusia bera edo beste goi kargu batzuk. Afera honen erdian Zupiria Jaurlaritzako bozeramailea gaineratu du osasun sailak helburutzat duela datozein urtei begira Osakidetzak izan beharko lukenaren inguruko gogoeta bat egitea. Gogoeta estrategiko bat egitea eta hor finkatzea zeintzuk diren Osakidetzak eskainiko dituen zerbitzuak, nun eta nola eskainiko dituen eta zain inbertsio egin beharko diren horri erantzuteko. Bien bitartean esandakoa, ostiralera bitartean bertan bera utzi dituzte protesta bilkura guztiak, hitz egiteko eta negoziatzeko borondatea dutela erakusteko. Eta lan gatazkekin jarraituta, Bizkaiko metalgintzan beste aukera bat dute gaurkoan. Berriro bilduko dira arratsaldeko lehen orduan, FEBEN patronala eta ELA Lab Comisiones Obreras eta UGT sindikatuak. Lan hitzarmena negoziatzen ari dira eta pixkanaka bi aldeen jarrerak hurbildu arren momentuz ez dute akordiorik lortu. Astebeteko grebaren ostean gaur lehenengo hartu emana izango dute eta batzarrean eskaintzak alderatuko dituzte eta sindikatuek euren aldetik adierazi dutenez negoziatzeko prest daude. Hori bai, sektoreka langileen erosahalmena bermatzea ezinbestekotzat jotzen dute. Bueno, ikusi beharko dugu ze mugimendu mota egiten dituen patronala, baina negoziatzeko borondaterik esaten dugunean, bai, ulertzen da, guk ere mugimenduak egiteko prest gaudela. Bai, baina, klaro, horretarako negoziatzeko borondatea egon behar da. Gure ustetan beharrezkoa da, erosmen-ahalmena mantentzea, eta oraindik ere horretaz gain badaude beste ikuspuntu batzuk, jardunaldiaren jaitsiera, osasun arloan ere badare mugimendu batzuk ere egiteko, eta hortaz margena zabalik dago oraindik negoziazioa jabetzeko, baina horretarako beharrezkoa dena da negoziazio konpromiso bat egotea patronalen aldetik.
Eta gure ustetan, bost greba egun horiek mezu argia ematen diote langilea prest daudela negoziatzen jarraitzeko, baina ere borrokan jarraitzeko ere. Eta patronalak egiten dituen proposanetan trampa joko bat ere badago soldatetan. Eta hauek azterratzen dituzte bakarrik tauletan, guk errealetan ere nahi dugu, hauek tauletan azteratzen dituzte KPI batzuk 2026 urtera. Gai aldatuta aurreko uztailean trenbidea blokeatu zuten bakegileak errugabe jotzeko eskatuko dute haien abokatuek bihar auzitegian. 9 bakegileek 5 urtetik gorako kartzela zigorra eta isunak arriskatzen dituzte. Trenbidera baimenik gabe sartzea, trenen zirkulazioa oztopatzea eta taldean egindako lapurreta leporatzen dizkiete. Ekintza ora premiazko egoerak justifikatzen duela alegatuko dute abokatuek. Bagaiari helduko diogu, Maite Ubiria kazetariarekin pantaiaren beste alboan daukagula. Eguerdion, Maite. Eguerdion. Hain zuzen ere, uztailaren 23an, egin zuten trenbidearen ekintza hori, 9 bakegileak epaituko dituzte bihar, desobedientzia zibila auzitan egongo da. Zakit zer espero daitekeen biharkoaz? Lehenengo eta behin auzi bat egingo dietela, ez da izan, uztailaren 23ko egun hori, era baketxoan iragantzala eta ez da aparteko istripuan gertatu ere. Zinean SNCF-en konpainiak salaketa ezarri du, 9 bakegintzaile kontra, eta auzia egingo dute. Aipatu duzuen bezala, leporatzen dute trenbidean sartzea, oztopatzea zirkulazioa, nahiz eta martxan izan auzibide batean, berdinbide batean jarri zen ekintzaileak, eta baita lapurtzearena. Berez, isuna batetik bete gabeko zigorra eskaera bateraino murgildu daiteke fiskala, eta ikusiko da zer nolako jarrerarekin heltzen dio epaiketa horri, bai SNCF konpainiak, eta baita fiskalak ere. Dagoeneko ezagutzen duguna da, 9 ekintzaile horien abokatuek errugabetzea eskatuko dutela, eta hitza eman dutela haien kontra egin dizkieten akusazio guztiak bata bestearen atzetik sustatuko dituztela, eta horrekin batera elkartasun antolatu dela, eta hainbat autobus bertaratuko dira bihar Akizera, finean Euskal gizartearen gehiengo zabal batek babesten ez zuen bide hortan, arrisko hartu zutelako eta auziperatuak izaten direlako. Adi jarraituko dugu biharko auzi hori, zertan amaintzen den. Bestalde baita ere, azterketak euskarazen arira, irailean Hezkuntza Ministerioarekin egindako bilera uste oparoaren ondotik, oraindik euskararen erakunde publikoak ez du inongo erantzunik jaso. Ez dakite ez zen egoeratan dagoen, zein egoeratan dagoen?
Bueno, ez aurrera, ez atzera, goratuko duzuenez, iazko kurtsoan mobilizazioan hitz izan ziren, baita okupazio batzuk, sehaskak eta azterketak euskaraz dinamikak bultzaturik, finean azken urteotan lorturiko aurrerapen txiki horiek gibererat eramateko arriskoa zegolako, eta ala bai estatu zen azken azterketen karietara. Finean aukera bat zabaldu zen, ministro berriarekin elkarrezketa abiatzeko, eta Euskal Erakunde Publikoa bultzaturiko Euskal Delegazio bat osatu zen, nolabait elkarrezketa horri ekiteko. Irailean egin zen bilkura hori, aldarte aldetikan aldaketa bat erakutsi zuen, eta baita bi auziei, bai Berbetaren auziari eta ondoko bilera batean basoaren auziari ekiteko nolabaiteko borondade on bat agertu zuten ministroaren kolaboratzaileek, baina geroztik 3 hilabete ozta pasa direlarik ez da inolako erantzunik izan. Arazoa da egutegiak aurrera egiten duela, irakasle eta ikaslea prestatzen ari direla dagoeneko helduen urteko azterketa, gainea Hezkuntza Ministerioak aldatu du egutegia, eta adibidez basoaren kasuan martxoan ja egiten dituzte berezitasunen gaineko azterketak, eta bai irakaslek eta berezik ikaslek azterketa horiek prestatzeari ekin diote, jakin gabe ze hizkuntzan eginen diren, ez? Zentzortan, kezka nagusitzen da, bai sehaskaren komunidadearen baitan, eta baita Euskararen Erakunde Publikoaren aldetikan, olako mezu bat zabaldu da, esanez, ezin dela ulertu, Parisek erakusten duen isiltasun hori, eta finean Hezkuntza Ministroak ez badu plangintza bat mahai gainean jartzen, oso zaila egiten dela aurrera egitea, finean irtenbide bat zeharkatzeko azterketak euskaraz egiteko auziari. Horixe egoera beraz ikusiko dugu hurrengo aste eta hilabeteetan norabide aldatzen ote den, eta memoria historikoaz ere hitz egingo dugu gaurkoan, Luisa Mitxell, Parisko Komunaren iraultzaileak baduelako kale oroigarria Baionan. Bai, hala da, joan zen ekainean udalbatzarrean erabaki bat hartu zen, nolabait neurriak hartzeko emazteek gure historian eta gure oroimenan duten tokia berreskura dezaketen baita eremu publikoan ere, eta lehenengo erabaki bat hartu zen, kale izendapenen inguruan, eta lehenetarikoa izan da Luisa Mitxell, Luisa Mitxell Parisko Komunaren iraultzaile izan zen, irakasle izan zen, eskola libren sortzaile, feminista, eta nik uste dut egia da konsensu handiarekin hartu dela erabaki hori Baionako hirian, eta finean ideologia ezberdinetako zinegotziek eta kateaburu babestu zuten izendapen hori egiteko ekimena, ez? Finean lehen mailako figura bat bada, erreferentzi bat, justizia sozialaren alde borrokatu zuelako, opresioaren kontrako iraultzaile bat izan zalako, eta Baiona bezalako hiri batean oroigarri hori izatea ikusi zilegia da. Espero dezagun azkena, eta baita euskal emakumeek haien tokia berreskuratzea karriketan, noski. Hala izan da dira. Maite Ubiri, eskerrik asko gaurkoan gurean izategatik. Eskerrik asko zuei. Eta politika alorrean Gazte Koordinakunde Sozialistak manifestazioetara deitu du urtarrilaren 28rako enpresarien eta agintarien erasoaldiaren aurrean gazte langileok borrokara lelopean. Bilbon eta Iruñean antolatu ditu mobilizazioak, gazteen arteko antolakuntza eta borrokarako grina edatzeko ere baliatu nahi dituzte deialdiak. Banku zentralena, nazioarteko diru funtsena, energia konpainia handiena, armagintzako enpresena, putre funtsena, elikagaien korporazio handiena.
plataforma eta industria digitalena eta bestelako enpresari handi askorena. Horien diru goseak langileriaren miseria dakar. Baina ez ditu guztiok modu berean sufritzen krisi horren ondorioak. Are gehiago, bankari eta enpresari handiak negozio egiten ari dira testuinguru honetan. Hori horrela, urtarrilaren 28an manifestazioak egingo ditugu Bilbon eta Iruñan. Eta berriak ere energiaren alorrean, lehen aldiz fusio errentagarria lortu dutela baieztatu dute Ameriketako estatu batuek, Kaliforniako laborategi bateko esperimentuak ezarri duen mugarria aurkeztu dute Washingtonek, eta lorpenak energia garbiaren etorkizuna aldatuko dutela adierazi dute zientzialariek. This is one of the most impressive scientific feats of the 21st century. A 192 laser beams entered from the two ends of the cylinder and struck the inner wall, and that happened in less time than it takes light to move 10 feet. With concerted effort and investment, a few decades of research on the underlying technologies could put us in a position to build a power plant. Eta gurera itzuliko gara Euskararen eskutik, APAI aplikazioa aurkeztu berri duelako badiar dugu elkarteak. Itanoaren erabilera bultzatzeko asmotan. Bertako kidea da Aintzane Agirrebeña, berak emango dizkigu xetasunak. Kaixo Aintzane. Kaixo, egunon. Beno, zer da APAI aplikazioa eta zein helbururekin jaio da? Bueno, APAI aplikazioa itanoa bultzatzeko asmoz sortutako aplikazioa da. Helburua da 5 astean informazio bat eman, itanoari buruzko informazio bat azalpen batzuk eman eta galdera batzuei erantzunez mailak gainditzen joan eta 5 astean itanoaren oinarrizko ezagutza izatea. Zergatik ikusi duzue horren beharra? Zein izango zenuke dela egungo itanoaren erabilera maila? Herri batzuetan desente erabiltzen da, baina eta beste herri batzuetan guztiz galduta edo oso adineko jendeak bakarrik erabiltzen du, baina gertatzen dena da erabiltzen den herri horietan ere desoreka handia dagoela neska eta mutilen artean. Itanoaren ezaugarrietako bada genero marka eranzten zaiola hartzailearen arabera. Nori zuzentzen ari zaren kontuan izan da, aditzari marka bat edo beste bat jartzen zaio, ez? Eta gertatzen ari dena da, mutilen artean, herri batzuetan ohikoa da etika erabiltzea, baina nesken artean beherakada handia egon da, neskek ez dute erabiltzen, eta mutilek neskei zuzentzerakoan ere ez dute erabiltzen. Edo oker erabiltzen dute, hau da, mutilei bezala hitz egiten diete. Eta, behar hori ikusita, alde batetik hasi ginen, Oñatin Ingoixona proiektuarekin, herri talde batek bultzatuta eta Oñatik udalaren laguntzarekin, itanoa berreskuratzeko ahalegin hortan, eta pixka bat hortik etorri zen aplikazioa sortzearena batez ere gazteenei begira. Uste duzu aurreiritziak daudela, itanoarekin lotutakoak? Gaur egun ez dakit, baina lehen behintzat itanoak fama txarra izan du, gaur egun ez dakit jendeak nola ikusten duen. Uste dut, badagoela jendea ez zaiona gustatzen ika egitea. Baina normalean ez da ohikoena hori, nik uste, Bai garai batean, fama txarra zeukala itanoak, gerra ostean, euskara zapalduta egon zen garai hortan, euskara hitz egitea ere, batzuentzat, kategoria handiagoakoa zen, gaztelania hitz egitea. Eta itanoa, oraindik eta, maila baxuagokotzat jotzen zen, eta ez hori bakarrik. Baita hartu da beti hizkera zakartzat, eta hizkera baldartzat hartu izan da, eta horregatik hain zuzen ere emakumezkoei egin zaie gutxiago.
uste zelako emakumezkoentzat ez zela egokia. Horretaz gain, lagun arteko hizkera bat denez, gizonezkoen artean beti ohikoagoa izan, garai batean ohikoagoa zen gizonezkoen artean, gizonezkoak gehiago sozializatzen zirelako. Tabernetan joaten ziren, elkarteetan edo kirolean ari zirenean lagun artean, ikaritzen ziren, baina emakumezkoak eremu horiek mugatuta zituenez, itanoaren erabilera gutxiago zen emakumeen artean. Egungo egoeraren ez dakite isla izango den, baina zen nolako harrera izan du aplikazioak? Oso harrera ona. Egia esan, ikusten da jende askok daukala interesa itanoaren inguruan, herri askotan ari dira itanoa bultzatu nahian, eta azken batean gure erregistroa da, euskararen zati bat da, lagun arterako hizkera da, bizitasuna ematen dio euskarari, eta jendea horretaz konturatzen ari da, eta ikusten da itanoaren inguruko interes handia dagoela, eta aplikazioak ere harrera ona izan du. Harrera hobea izaten jarraitzea espero dugu aintzan, eskerrik asko gaurkoan gurean izateagatik. Hori da. Eskerrik asko zuei. Horrengora arte. Eta Euskal Herriko elkartasun jaialdirik handiena bueltan izango da larun batean Atarrabian. Atortxurrok jaialdia ospatuko da berriz ere, aldarrien artean joko dute 17 taldek, horietatik 9 estreinekoz jaialdian zuzen ere. Horrekin utziko zaituztegu eta jarraian itzuliko gara. Eguneko elkarrizketa nagusiarekin gaurkoan gurean izango dugu Inigo Martínez Elkarrekin Podemos iuko legebiltzarkidea. Orain arte. Euskal Herriko elkartasun jaialdirik handienak beste edizio bat ospatuko du Atarrabian. Atortxurrok duela 23 urte bi helburu eta konpromiso batekin jaio zen ekimena da. Helburuak euskal preso politiko eta haien senideak pairatzen zuten dispertsioa salatzea eta honek suposatzen zituen gastu ekonomikoi aurre egitea. Konpromisoa aldiz, errepresaliatu politikoen gaia behin betiko konponduta egon arte lanean jarraitzea. Hau da, denak etxean eta aske egon arte. Oraindik badalanik baino asko dira 23 urte eta 26 edizio luze horietan emandako pausoak. Eta urtengoan, gertu lelopean ez, gertu horrekin azaldu nahi izan dugu gure helburua, Atortxurroken helburua gertu dagoela, gertu ditugula euskal preso politiko gehienak, eta gertu gaudela, hau da, pres gaudela, bideo horri ez, dispertsioaren bideo horri amaiera jartzeko. Aurten alegin berezia egin nahi izan dute eta horren isla da aurkeztu berri duten kartela. Guztira 17 musika talde eta aularatuko dira, zeinetatik 9 lehen aldiz part hartuko dute Atortxurroken. La Furia, Bulego, Angelus Apatrida, Merina Gris, Segismundo Toxikomano, Odolkiak Ordainetan, Brigadeloko Odei Barroso eta Raimundo Alkanastero. Horiekin batera agurdoinuak ekarriko dituzten edo itzuleran izanen diren taldeak badaude. Nabarmentzeko, eskakeitanen azkenengo kontzertuetako bat izango dela, eta bestetik, hemen Iruñeko Nafarroko El Trono de Judasen itzulera bira txiki horretako geldialdi bat ere Atarrabian izango dela. Eta kartela borobiltzeko Mafalda, Nogen, S.A.F.U, Tremenda Jauria eta DJ Plan B. Azken hau izango da udako ediziotik errepikatu den bakarra, eta arrakasta ikusita ezin utzik egin. Musika eta aldarrikapena uztartzen duen jaialdi berezia dugu Atortxurrok. Euskal preso politikoen dispertsioan aurrepauso asko lortu badira ere oraindik 178 euskal preso politiko daude. Zeinetatik 44 Espainiar eta Frantziar estatuetako espetxeetan daude.
gogoratzen dut irakurri nuela gaztetan, oso gaztetan, ontzan erosi nuen, eta garai hartan horretara zijoan autobusaren geltokia han zegoen, eta goratzen dut, erosi nuela, io nintzara autobusea, txaron behar izan nuen pixkat martxan jarri arte, eta harrapatu ninduen hainbeste, esaten nuen, mina idatzi egin daiteke. Nik hori ez dekien, ordura arte. Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, horretarako gaurkoan gurekin dugu Inigo Martinez, Elkarrekin Podemosiuko legebiltzarkidea, eguerdion. Kaixo, egunon. Bueno, gaurkoa, bigarren greba eguna deitu dutena sindikatuek, hezkuntza legearen zirriborroaren aurka, baina sindikatuek ez dira horren aurka agertu diren bakarrek. Elkarrekin Podemosetik ere gogor kritikatu duzue zirriborroa. Zer gertatu da itunean jasotakoa ez islatzeko gero zirriborroan? Bueno, galdera hori, segurazki Bildarratz sailburuak eta bere taldeak erantzun beharko lukete, baina, gu argi eta garbi ikusten dugu, bai, zirriborro horretan, bigarren zirriborroa lantzen ari da, edo ja landuta dago, eta hor ez dira txertatzen hezkuntza hitzarmenean adostutako hainbat proposamen, adibidez segregazioaren kontrako hainbat neurri ez dira txertatzen eskola publikoa edatzeko hainbat neurri, eta baita ere, zirriborro horiek apartez, beste dekretu eta agindu batzuk aprobatu dira hilabete hauetan, planifikazioaren dekretua, orain onarpen agindua eta baita ere beste dekretu bat aprobatuko da, eta horrez da txertatzen hitzarmenean hitzartutako hainbat neurri, eta horrezatik oso kritikoak agertu gara, eta guretzat azkenengo tanta izan zen 0-2 urteko gelak ituntzearen proposamena hori mai gainean egon zen, gure ekimenen eta gure proposamenen gatik ez zen aprobatu hitzarmenean, eta hori urraketa oso larria da guretzat, ze azkenean ituntzekoen zarea indartzen du eskola publikoaren kontra. Baina zein azalpene aurkitzen diozu, ez duz Eusko Jaurlaritzak itunean adostutakotatik haratago joateko interesa baduela? Haratagotik eta batez ere orain arte daukaguna indartzeko edo betikotzeko erabakia edo autua egin duelako. Hori tristea da, ze azkenean guztiok utzi egin dituen gauza batzuk hitzarmena sinatzeko, gure ildo nagusi batzuk ez ziren islatu, guk islatuko genuen bezala, azkenean lau alderdien arteko akordio bat delako, eta hori ez dauka misterio handirik, baina, klaro, hori minimoetako, oinarritako akordio bat izan zen, orduan, hortik aldentzea, eta ez dugu zaten gu bakarrik, sindikatu guztiek, greba deitu dutenek, eta greba ez dutenek deitu ere bai, EIGE eskola publikoen guraso elkartea, hainbat eragile, Save the Children ere bai, adibidez, bere segregazioaren kontrako neurriak, akordioarenak oso ondo baloratu zituen, baina esan du gero horrek ez daukala isladarik lege proposamen edo zirriborro honetan, eta hori asko kezkatzen gaitu. Eta baita ere, badakigu, bai guk, eta beste alderdi batzuk hainbat kritika ditugula, orduan, ez dakigu zergatik Eusko Jaurlaritzak auto hori egin duen, baina momentu honetan erabaki horiekin hitzarmenetik kanpo geratzen dena gobernua bera da. Kritiketako bat da, sistema duala betikotzeko arrisku handia dagoela, zirriborroaren eraginez, ez? Atzokoan esaterako lehendakaria Kristau Eskolako zuzendari berriarekin batzartu zen, nola ikusten duzu Jaurlaritzaren harremana Kristau Eskolarekin? Harreman oso zuzena dauka, hain zuzen ere Kristau Eskolako presidentea EAJ-PNV-ko militantea delako eta kargu ezberdinak izan dituelako historian zehar. Eta, nik uste horrekin erantzuna dagoela galdera. Elkarrekin Podemosi, behin baino gehiagotan egotzi izan diote hezkuntza itunarekin haustura egitea. Momenturen batean hori gertatzeko zorian egon da? Gure partez, gure irakurketa da Eusko Jaurlaritza berak dela hitzarmena hausten duenak. Aprobatu ditun dekretuekin, egin ditun adierazpen batzuekin, zirriborroarekin, 0-2 gela hoien ituntze prozesuarekin.
gauza eta erabaki horiekin gobernua da ekimenekin hitzarmena apurtzen duena. Konfiantza ere apurtuta dagoela aipatu izan duzu. Hemendik aurrera orduan zein bide hartuko duzue? Nik gauza bat esango dut, bigarren zirriborroa, lege aurreproiektuaren bigarren zirriborroa, guri zuzenean ez digute bidali. Osa, eragile sozial batzuk bidali digute. Hori da, dagoen konfidantza harremana momentu honetan, gobernuaren partetik gurekiko. Guk, eta hau beti esan dut, Bildarratz, bai, pertsona moduan oso pertsona gertukoa da, oso majoa, biltzeko ez dauka inolako arazorik, baina gero ekintzetan konfiantza izan behar dugu, eta ekintzetan gure konfiantza momentu honetan oso gerlun dago. Zer esan ematen jarraitzen du bestalde, Donostiako esian zuzendariak kargugabetu eta dimisioak etorri ziren gertakari horiek, ez zenolako irakurketa egiten duzue? Bueno, hau izan da, Osakidetzaren krisiaren azkenengo kapituloa. Serio oso luzea izaten ari da, gogoratu behar dugu, bai, Darponen dimisioa OPN asuntoagatik, gogoratu behar dugu baita ere Nekane Murgaren dimisioa, gogoratu behar dugu hemen Bilbon, Basurtuko ospitalean, kirurgia kardiakaren trasladoarekin edo mugimenduarekin sortutako krisia eta nola langilek irabazi dute hori epaitegietan, gogoratu behar dugu baita ere, bai aurreko legintzan eta bai legintza honetan egin diren greba eta mobilizazio guztiak, gogoratu behar ditugu baita ere, Osakidetza sindikatuekin ez duela negoziatzen, daramala 10 urte hitzarmena sinatu gabe sindikatuekin, eta inolako akordiorik gabe heltzea sindikatuekin, eta batasun sindikala eta gainera oso anitzak diren sindikatuekin lortu duela Jaurlaritzak, eta Gipuzkoako zian gertatu dena, hori azkeneko kapituloa da. Egia berezia dela, zerbitzu buruak egindako protesta edo borroka bat izaten ari delako, eta normalean langile medikuak, erizainak, garbiketako zerbitzuen langileak normalean burutu dituzte protestak, eta segurazki puntu amankaun batzuk izango dituzte, beste batzuk ez, eta gauza batzuk, eta esaten dugu baita ere, ez ditugula konpartitzen proposamen batzuk, baina bai, esaten da, Osakidetzaren krisi honen azkenengo kapituloa dela, ez dakigu azkenengoa izango dela, eta beste batzuk etorriko dela, horrelako erabakiak hartzen jarraitzen badute gobernuaren partetik eta JPNVaren partetik segurazki borrokak eta liskarrak mantenduko dira Osakidetzan, zeren azken momentuan Osakidetza publikoaren izaera, langileriaren baldintzak, eta baita ere hiritarrok jasotzen dugun zerbitzuen kalitatea, zorian dagoelako momentu honetan. Eta borroka mantendu behar da, Osakidetza publikoan, baliabide nahikoekin eta langileen baldintza honekin mantendu eta horren alde mantendu behar dugu borroka bai. Lehendakaria entzun dugu gai honen harira esanez, zerbitzuak zentralizatu behar direla. Ez dakit horren bidea hartu den edo nola ikusten duzuen. Gaur goizean ere Bingen Zupiria Euskadi Irratian elkarrizketatu dute eta bai estatu du ez dagoela inolako borondatik, ez dagoela inolako mugimendurik Osakidetza privatizatzeko. Zentralizatzea zer da, guri gustatuko litzaiguke jakitea, ez dago inolako transparentziarik ez legebiltzarrekiko eta ez langilekiko eta sindikatuekiko gobernuaren partetik. Segurazki igual zerbitzuren bat ezinezkoa da ospital guztietan egotea. Orain ez daukagu Osakidetzan zerbitzu batzuk, adibidez, Kantabriako ospitale batean egiten delako, edo Toledoko ospital batean egiten delako, oso zerbitzu bereziak, espezializatuak eta onak direlako. Baina, erabaki hauek, inolako transparentziarik gabe hartzen diren erabaki hauek hartu behar dira parte hartzarekin. Hartu behar dira sustengarritasunarekin, baina sustengarritasun hori ez ekonomikoa, baizik eta kalitatearen aldetik. Eta baita ere, lehen arreta zerbitzu potente batekin. Ze azken finean, esaten dute, zentralizatuko ditugu gauza batzuk. Baina aldi berean, lehen arretaren krisia luzatzen ari da. Itzi ziren pakak ez dira berriro zabaldu. Hemen ondoan daukagun Deustoren adibidea. Eta momentu honetan, hitzarmen zerrendak inoiz baino luzeagoak izaten ari dira,
eta batez ere, espezialitate batzuetan, traumatologia edo oftalmologiaren kasuaren adibidez. Eta aldi berean ikusten ari gara nola, gero eta gehiago, duela 10 urte ez diren heltzen 300.000 pertsonetara seguru pribatu bat zeukatenak, eta orain 500.000 pertsona daukate seguru pribatua Euskadin. Lehen arreta eta itxaron zerrendak hain luzeak bukatu behar dira, beste gauza batzuei buruz hitz egiteko, eta bestela mobilizazioak aurkituko dituzte aurrez aurre. Azken krisi honen aurrean Sagarduiren dimisioa eskatu dute talde politiko batzuek, zuek horren aldekoak zarete? Dimisio bat ona izan daiteke edo hori, efektu homeopatiko bat izatea. Azken finean politikak garrantzitsuak dira. Azken finean, Sagardui kentzea, Darpón bezalako, Darpón porfilaren bezalako tipo bat edo tipa bat jartzeko, ez dauka inolako erantzunik politiketan. Aldatu behar dena da, epe luze batean gobernua, eta epe motzean aldatu behar dena da Osakidetzaren politikak publikoa indartzeko, langileen baldintzak bermatzeko, eta kalitatea eta jendearen osasuna bermatzeko hartu behar diren neurri guztiak. Gero, Sagardui dimititu behar du, igual dimititu behar du, baina guri kezkatzen gaituena dira politikak. Osakidetzako langileentzat besteak beste ondu du Eusko Jaurlaritzak, enplegu publikoaren lege hori, oposizioa aurka eta sindikatu guztiak ere aurka izan dituen legea. Zergatik bozkatu zenuten zuek aurka? Azken finean, enplegu publiko arautzeko lege bat egin da sindikatu guztien kontra. Eta horrek negoziaketa kolektiboa publikoan arautu behar duen, negoziaketa kolektiboa sektore publikoan arautu behar duen legea sindikatuen kontra hartzea, bidezkoa, legala da, baina zentzu handirik ez dauka. Orduan, bakarrik horrezegatik bozkatu genuen kontra, baina gero baita ere azpikontratazioen sistema eta externalizazioen sistema betikotzen da, eta indartzen da, betikotze baino indartzen da, eta gure ustez, gure sektore publikoari buruz daukagun ikuspuntuaren justo kontrakoa da, eta horrezatik hain zuzen ere kontra bozkatu genuen. Datorren astean onartuko diren Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuei ere osoko zuzenketa aurkeztu diozue, 3. aldiz. Eusko Jaurlaritzak negoziatzeko borondatea izan duela aipatu izan du, baina zer gertatu da? Ez du inolako borondaterik izan, ni parte hartu izan un bilera batean, eta hor ikusten zen, en plan, dokumentu bat eman ziguten, hainbat ekimenekin, 30 milioi inguruko proposamena zen, baina ekimenen esan genezaken ekimenen 90% martxan daude edo ja aprobatuta daude legebiltzarrean, eta klaro, azkenean para seguir haciendo, gure boskak ez dira beharrezkoak, orduan, beraiek daukate politika publiko oso zehatz batzuk, gure ereduarekin talka egiten dituztenak, bai hezkuntzan, bai osasun arloan, bai adibidez ekonomiaren arloan, hain zuzen hor proposatu dugu. Eusko Jaurlaritzak funts pilo bat ditu enpresetan sartzeko, enpresa laguntzeko, eta guk proposatu dugu unifikazio eta batxe prozesu bat transparentziarekin kudeatzeko, eta baita ere dirua efizientziarekin gastatzeko, azken finean enpresa pilo bat laguntzen ditu Eusko Jaurlaritzak, baina ez ditu bermatzen gero hor lan baldintzak, edo diru horren truke lana bermatzea, bat edo 10 urte, ez du bermatzen hemen geratuko direla, orduan horren transformazioa behar dugu, eta adibidez, etxebizitzaren arloan, jarraitzea egiten dutena, eta energia berriztagarrien kasuan adibidez, energia enpresa publiko bat eskatzen dugu, azken finean publikotik, eta baita ere, orain martxan dauden Euskal Kooperatibekin era bateratu batean lan egitea onena dela pentsatzen dugu, baina EAJ, PNV, Iberdrola eta Petronorrekin daukan hitzarmen horretan ez du ikusten hori, eta azkenean gure ereduak talka egiten dute, eta ez dago inolako espaziorik
horrekontuak itxartzeko, eta horrelako proposamenak ikusten dugunan, bakarrik beraien alden dena bozkatzearen alde ez dugu ikusten. Egia da, gaur momentu honetan aprobatuko dela gure ekimenez garraio publikoan deskontuak 2023 urte osoan luzatzea. Aprobatu genuen gure ekimenen baten bitartez duela 2 aste plenoan, eta gaur gure zuzenketa bat aprobatuko da. Aurrekontu osoari ezeskoa mantenduko dugu, baina ekimen hori erdibetuko du gobernuaren bi alderdiekin, azkenean pentsatzen dugu momentu honetan, inflazioaren gorakada honetan, garraio publikoaren deskontuak mantentzea neurri oso positiboa delako. Hori izango litzateke bat, baina beste adostasun batzuk ere izan dituzu Eusko Jaurlaritzarekin, hori izan daiteke esaterako diru sarrerak bermatzeko errentaren erreforma, ez? Ela sindikatuak eskatu die alderdi politikoei haren aurka egiteko, zer uste duzue? Bueno, momentu honetan nik uste dut krisi ekonomiko eta baita ere krisi politiko global batean gaude. Krisi ekonomiko honek baita ere krisi klimatiko bat dauka bere ondoan, eta gizartean ezin egona nabaria da. Eta nik uste diru sarrera bermatzeko errentaren erraminta hobetzea beti neurri edo berri oso positiboa izango dela. Gure reforma ez da, hori argi eta garbi, baina gure 6 esterlekuak jarri ditugu diru sarrera bermatzeko errentaren erreformaren alde. Eskubideak berreskuratzen dira. Azken finean, 2012an egindako erreforman galdu ziren eskubide batzuk, eta eskubide batzuk berreskuratzen dira. Kantitatea baita ere igoko da. Orain sartu ditugun zuzenketekin eta aprobatuko diren zuzenketekin 2023 urtean 800 eta 3 eurotan egongo da. Eta baita ere oso garrantzitsua dena indize bati lotuta egongo dela, eta ez gobernuaren borondatearen menpe. Orain, igual gobernuak badauka borondatea urtero adibidez KPI-rekin igotzea, ez da kasua, baina orain sartu dugu indize bat, Europar pobreziaren tasaren indizea, eta igoko da zentzu horretan. Eta baita ere, sartzeko diru sarrera bermatzeko errenta eskuratzeko adina 18 urtetara jaitsi da era orokorrean, egia da baldintza batzuekin ez gaude hitz egiten emantzipazio errenta bati buruz, baina 18 urtetara jaisten da. Eta beste baldintza batzuk ere errazten dira. Eta baita ere, oso kezkagarriak ziren kontrolak, egiten ziren kontrolak ondo daude, baina nola egiten ziren, askotan eskubidea jasotzen dutenen eskubideak urratzen zituzten, hor hainbat berme sartu dira, eta orduan daukagun indarrarekin, eta baita ere, la sindikatuak kritikatu du, baina beste sindikatu batzuk, adibidez, Comisiones Obreras eta pobreziaren kontrako sarea, balorazio positiboa eman dute reformaren inguruan gehiago nahi dugula, noski, baina daukagun indarrarekin eta kaletik etorritako proposamenekin, hau lortu dugu eta jarraituko dugu gauza guztiekin bezala lan egiten erraminta hau indartzeko. Madrilera begira ere jarriko gara, pentsioen erreformaren bigarren zatia osatu beharko litzatekelako urtea amaitu aurretik, 2 aste gelditzen dira, eta bitartean, eskribaren azken proposamena izan da kotizazioak kalkulatzeko epea luzatzea, eta horrek talka sortu du beste behin ere PSOE eta Podemosen artean Madrilen. Nora ikusten duzu egoera? Bueno, eskriba ministroak dauka joera pizkat arraroaz. Urte honetan lortu dugu Unidas Podemosen ekimenengatik eta baita ere sindikatu eta pentsionisten mugimenduen indarragatik garaipen historiko bat. Hau da, pentsioak KPI-rekin aktualizatzea aurten, pentsio guztiak 8,5% igoko dira. Eta gaur zorionez ezagutu dugu inflazio tasa gutxiagoa izango dela, baina nola kalkulatu da bataz bestekoa 8,5%ko igoera izango dute. Eta, bastakit, joera txarra esaten du, edo joera raroa daukala esaten dute eskriba ministroa, zeren saiatzen da izkutatzen berri positiboiek egindako proposamenekin. Gu Unidas Podemosetik kontra gaude, beti egon gara horrelako proposamenen kontra, sindikatu guztiak agertu direra
dira baita ere eskribaren proposamen horren kontra, kotizazio kalkulatzeko EPEA lusatzearen proposamen horren kontra, baita ere CEO, oso kurioso da zentzu horretan. Orduan, momentu honetan oso urrun dago. Egin behar dena, bermatzea pentsioak kobratu behar direla, pentsio duinak kobratu behar direla, lusatu behar bada edo lusatu behar ez bada, importantea dena jendeak aukeratu ahal izatea bere lan bizitzan izan duen urte oberenak bere pentsioak kalkulatzeko, sustengarriak dira pentsioak bai kotizazioengatik eta bai zergengatik, orduan, azken finean, berbatu behar duguna, estatu osoko pentsionistek oraingoak, baina batez ere, gu bezalakoak izango garenok, pentsio duin bat kobratu alko dugula. Baina eragiteko zen olako tartea dago jakinda Bruselatik ere aginduak eta baldintzak jarrita daudela erreforma batzuk aurrera eramaterako orduan Next Generation diru laguntzak jasotzeko? Pentsioen asuntuan margina oso zabala da eta baita ere Bruselak egiten duena da supervisio bat, baina Espainiak aprobatzen bada pentsioen erreforma bat, non sustengarritasuna bermatzen den, non pentsio basuak igotzen diren, non ematen diren adibidez pentsioen arrakala baita ere genero ikuspuntutik horri irtenbide bat ematen bazaio eta sustengarritasun hori bermatzen bada, bai kotizazioekin eta bai zergekin, Bruselak ez dutuzte, ez dakit, oso urrun geratzen zaigun ente bat denez, ez dakit, baina nik uste akordio baldin badago gobernua eta eragile sozialekin Bruselak bermatuko dugu edo bestela egingo dugu guztion artean lana bermatzeko. Aste honetan ere, beste pauso bat eman du aurrera translegeak Espainian, PSOE bakarrik gelditu da bere legitarekin? Bueno, bai, argi eta garbi, eta gainera justizia poetiko puntu bat izan du, zen bosken irakurketa egin zuena Carmen Calvo izan zen, atxo ikusi nuen bideoa, eta justizia poetikoa puntu bat dauka. Azken finean, lortu dena da eskubide gehiago, transpertsonentzat, baina gizarte osoarentzat, azkenean eskubideak bereganatzea gizarte osoaren onurako da, eta azken finean genero autodeterminazioa bermatzen duen lege bat da, hainbat eskubide berriak eskuratzen dituena transpertsonentzat ere bai, eztabaida nagusian ez direnak egon, eta azken finean egun eta aste oso on bat izango da eskubideak lortu direlako, gero, PSOEk bere retratua eginda dauka, baina, momentu honetan nik uste hainbeste erasoen aurrean eta hainbeste eztabaida pozoitzuen aurrean, posteko modukoa da translegea aprobatu izatea batzordean eta plenora pasatzea. Azken hilabetean ere izpide izan da kongresuan, Melillako gertakariak. Uste duzu Marlaska barne ministroa kolokan egon daitekeela edo bere egoera delikatua izan daitekeela? Bueno, ojalá, baina ekainako 24an bizi izan dakoa nik uste oso larria izan zela eta Marlaska ministroak egin duena behin eta berriro errealitatea ukatzea, evidentzien eta irudien eta proben aurrean segurazki gezurra esatea, poliziaren jokabide legearen kontrako eta giza eskubideen kontrako jokabideak babestea, eta hau ez da Unidas Podemos esaten duen gauza bat, ere bai esaten dugu, baina Amnistia Internacional adibidez, atzo aterasun azkenengo txostena honen inguruan, ikerketa nazioarteko kazetarien ikerketa bat egonda ere bai, non gertatutakoa pizkat reproduzitzen zen eta demostratzen zen nola urraketak eman ziren, eta baita ere Espainiako Defensoria del Pueblok, Espainiako arartekoak txosten oso potente bat egin zuen poliziaren jokabidea salatzen, eta pertsonak erail ziren poliziaren partetik, Marokoko poliziaren partetik eta Espainiako poliziaren partetik, pertsona batzuk Espainiatik Marokora itzuli ziren
nazioarteko legediaren kontra, eta, honek da beste ekintza bat, non demostratzen den Europar Batasunak daukan migrazio politika, nekropolitikaz pozoitutako politika dela, eta Espainiako estatuan aldatzeko daukagun gauza bat dela, eta lehen baien, azkenean giza eskubideen urraketak ematen dira, egunero hori ezagutu genuen, baina segurazki Melillan horrela, tamaina horretakoak segurazki ez, baina egunero gertatzen dira horrelako gauzak, hemen Euskal Herrian bertan estatu frantsesa eta espainolaren artean daukagun mugan ere egunero urraketak ematen dira, Mediterraneo itsasoan egunero pertsonak hiltzen dira Europara etortzen, beraz horrek esan nahi du lehen baien aldatu behar dugula politika hauek. Azken asteotan ere kongresuan izandako giroak hautsak harratu ditu, nola ikusi duzu Euskal Herritik bertan gertatutakoak? Bueno, ezan genezakeen urrutitik, baina ni beti esaten dut gauza bat, azken ez da giroa, hau da fasismoaren eta ultraeskuinaren estrategia bat, eta ez daukagu txerto magikorik Euskal Herrian esateko urrutitik Madriden gertatzen den gauza bat denik. Egia da hemen momentu honetan giroa desberdina dela, baina Europar Batasunarekin alderatzen badugu Espainia gertatzen dena beste herri batzuetan, ez dakit kongresuaren tirabirak, baina bai kalean, eta ultraeskuinaren eta fasismoaren indarra. Eta horrezegatik urrutitik, baina ezain urruti. Eta oso kezkagarria da, ze azken finean, daukagu, lehen esaten zen brunete mediatiko bat, baina ja da brunete politiko, mediatiko, eta baita ere estatuaren barnean dauden hainbat eragileen partetik, Deep State deitzen den horren ekimenen partetik. Azken finean, horrela erainak egiten badituzte ministra baten kontra, zer ez dute egingo kalean Euskal Herriko herri batean dagoen mugimendu feminista baten kontra, edo adibidez, orain Atzurin dago lab sindikatua mobilizazio bat egiten, etxe langileen edo zerbitzu ayuda domizilioaren langileen eskubideen alde. Nola ez dute egingo kolektibo txikien kontra, ministra baten kontra horrelako ekimenak burutzen badituzte. Eta gogoratu behar dugu, ministra horren etxearen atarian urte bat egon zirela ere bai mobilizazioak egiten eta bere umeak mobilizazio horietan sartzen. Hori da fasismoa, fasismoaren daukadan indarra, eta zoriontzekoa da gainontzeko alderdi guztiak, PP eta Vox kenduta elkartasuna adieraztea, baina Irene Monteroekin gertatu dena beste ministra, beste modu batean, ere bai beste politikari batzuen kontra gertatu da, sindikalisten kontra, kazetarien kontra, eta orduan nik uste dut guztien artean demokrazia indartu behar dugu, eta ez da bakarrik hori, giroa edo adanero modu baten edo bestean den, edo ez daki zer, edo norbaitek egun bat konkretuan zeo zer esan duela, baizik eta estrategia bat da guztia pozoitzeko, eta elkarrizketan ikusi dugu nola, oihu guztien atzean geratzen da translegea, geratzen da adibidez pentsioen igoera, geratzen da familia legea, geratzen da beste hainbat proposamen, nola gehiengo oso anitz batekin, investiduraren gehiengo plurinazional horrekin, hainbat eskubide irabazten ari dira eta hauek oihukatzen ari dira, bere rabia, bere gorrotoa adierazten ari dutela eskubide berrien kontra. Eta hori gelditu behar dugu, zer alternatiba da haien gobernua, eta nik uste dut inork ez dugula nahi PP eta Voxen gobernu bat. Azken galdera bat ere, hauteskunde zikloa pizkanak aurbiltzen ari delako, definitzen ari da dagoeneko zenolako harremana izango den Sumar proiektuaren eta Elkarrekin Podemosen artekoa? Sumar prozesua udal eta foro hauteskunde haratago jungo duen prozesu bat da, gure partetik, IU Ezker Anitza Izquierda Uniden partetik, eta baita ere hemen Euskadin Podemosen partetik gure konpromesu adierazi dugu prozesuan parte hartzeko, eta errespetatzen ari gara baita ere Yolanda Díaz markatzen ari ditun epeak eta prozesuak, eta gure militanteak adibidez programetan parte hartzen ari dira, baina horrek ez du esan nahi hori helduko denik udal hauteskundeetara. Udal hauteskundeetan momentu honetan negoziaketan eta definizio horietan gaude Podemos eta Ezker Anitzaren artean,
espero dugu urte bukaera baino lehenago akordioa izatea, eta baita ere beste indar txikiago batzuei, eko bezala, kapaz izatea guztion artean, orkestea hauteskundetara, azkenean emaitza hobeagoak ateratzeko batasuna beti berri ona da, eta baita ere Euskadiko instituzioetan eskerreko gehiengoak aktibatzeko, gure espazio politikoa indartsu agertu behar da. Iñigo Martínez, Elkarrekin Podemos iuko legebiltzarkidea, eskerrik asko gaurkoan Hamaika telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko. Hurrengora arte. Eta tarte baten ostean itzuliko gara betiko moduan, solasaldiari ekiteko gaurkoan gurean izango ditugu Alaitz Argandoña eta Jon Ansa, orain arte. Gaude, guk ala nahi edo ez.
Eta egunero bezala solasaldiari egingo diogu, horretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik Alaitzar Gandoña, eguerdion. Eguerdion, Leire. Eta Jonan Sare gurekin, kaixo. Egunon. Beno, gaur badakizue, hezkuntza legearen zirriborren aurkako bigarren greba egun antolatu dutela Steilas, Lab eta ELA sindikatuek. Eta hain zuzen ere berriro ere aldarrikapen berdinak mahai gaineratu dituzte, ezta? Betikotzen duela sistema duela, esaterako eskola publikoa ez dagoela ardatzean eta hori guztia salatzeko bigarren greba eguna dute gaurkoan. Nerea Garzia Gasteizetik eman digu horren berri. Eusko Jaurlaritzak aurkeztutako Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza legearen aurre proiektua ez dute begi onez ikusten ELA, Lab eta Steilas sindikatuek. Izan ere, salatzen dutenez, euren aldarrikapenak ez dira aurre proiektuan jasotzen. Eusko Jaurlaritzak aurkeztutako Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza legearen aurre proiektua ez dute begionez ikusten ELA, Lab eta Steilas sindikatuek. Jaurlaritzak aurkeztu zuen hezkuntza lege aurre proiektuari ez esateko ordua dela uste dugu, eta abendu bukaeran bestelako testu bat aurkeztu aurretik, benetan langileontzat importanteak diren aldarrikapenak jasotzea da eskatzen duguna. Izan ere, salatzen dutenez, euren aldarrikapenak ez dira hezkuntza legearen aurre proiektuan jasotzen. Plazaratu ditugun aldarrikapenak eta modu zabal batean publiko ditugun horiek, jasotzea dokumentuan, baita ere gure sindikatu bakoitzak ere elegiteak egin dizkio eta ekarpenak egin dizkio prozesu guztian zehar, ez dira jaso hori litzateke gure helburua. Zirriborroak sistema duela betikotzen duela ohartarazten dute, eta uste dute gainera hezkuntza sailak ez duela urratzik egiten sindikatuek aldarrikatzen duten sare publiko bakar, euskaldun eta propioa lortzeko bidean. Nahiko genukena da, euskalduna izango den, buru jabea izango den, publikoa izango den, eta kurrikulum propioa izango duen, eta lan baldintza egokiak izango dituen, eta inklusiboa izango den hezkuntza sistema bat ez. Eta uste dugu, gaur egungo hezkuntza sistemak, hori guztia gainditzeko beharrezko izango lukeen lege batek norabide horretarako pausoak ezarri beharko lituzkeela, ez? Edo nola ere gogoratu dute 2021etik daramatela aurre proiektuari ekarpenak egiten. Prozesu honen hasieratik guk eskaini zaizkigun marko guztietan egon gea eta egoteko presa gaude, baina ez dugute bestrako kereik eman greba horikia baino. Eskaera horiek edo aldarrikapen horiek ez ditela aintzat hartzen ari fase desberdinetan, ez? Hala, sindikatuen eskaera aintzat hartzea eskatzeko mobilizazio dinamika abiatu zuten. Momentuz baina ez da negoziazio biderik ireki Jaurlaritzarekin. 5 egun hauetan ez direla gurekin harremanetan jarri, ez da negoziazio biderik ireki. Lehenago ere ez, eta langileak eta langileen ordezkariak, ez dugu prozesu guzti honetan protagonismorik izan negoziatzeko, ez? Alderdi politikoen artean hezkuntza akordio bat egin zuten, parte hartu dugu bakoitzak bere posizioa azaltzen, baina ez da inolako negoziaziorik eman. Sindikatuek gainera ez dute baztertzen mobilizazio gehiago egitea. Baina posible gu argi dago gure helburua eragitea dela. Ikusi duzu, bigarren greba eguna gaurkoa eta badirudi luzerako joko duela gaiak, Gainera hori ez, esaten dutena da, gehiago, mobilizazio gehiago deituko dituztela eta horrek esan nahi duena da, segurazki greba egun gehiago. Izan ere ez dakite nola ikusten duzuen Eusko Jaurlaritzaren jarrera honen guztiaren aurrean? Egia esan, azaroaren 30-etik ona, ez da deus aldatu horregon da iragarpen bat, esan ez 2023ko udaberrira atzeratzen dela lege zera proiektua, hor beste zirriborro batean lanean ari direla hori badakigu, ikusiko dugu ze aldaketa berri edo sartzen dire, baina egia esan aldaketarik notiziarik ez dago hori kenduta, egutegiaren atzerapen edo, hasiera batean udazkenerako izan bartzuen, gero urtea amaitu baino lehen, atzerakadoan kontua da, beraz, Irati Tobarrek esan duen bezala, ez balen badago inungo negoziaziorik, pentsatzen dute kasu honetan, parlamentura eramateko, alderdien artean hariko direla ezketan, edo Jaurlaritza bera hariko dela zirriborro horren azken xehetasunak eta isten. Eta hori, mai gainean daukagunean, badakigunean eduki zehatzatzen da, egin ahal izango dugu balorazio gehiago.
Bai, izan ere, Eusko Jaurlaritzatik kritikatu izan dira bi greba deialdi hauek ez ezan ez prebentiboak direla, momentuz ez dagoela ez ere idatzita, testua ez dagoela onduta, eta beraz ez dutela ulertzen zergatik deitu duten orain greba egun horiek, gaur goizean ere entzun dugu Bingen Zupiria Euskadi Irratian esan ez, bi greba egun hauen ostean, ea ikusiko beharko dugula, galdetu beharko diogula gure buruari, ea zerbait aldatzen ote denez, kolokan jarriz, suposatu duen guztia greba honek, irakasleen, ikasleen eta gurasoen artean, zer iruditzen zaizu alaitz? Azken finean nik uste dute greba kantolatzea batzuei inoiz ez datorki ondo, nik uste dut presionatzeko baliogarriak direla, eta horregatik nik uste dut deituta daudela. Betikoa, igual ez da garairik onena olakoak egiteko, azken finean hori jendea dagoela baloketan, baina beti egongo da zerbait, beraz, onartu behar dugu, grebak egin behar direnen egingo dira, eta hori, lusatzen baldin bada, edo atzeratzen baldin bada prozesua, gehiago deituko direla, eta horren gainean ibili beharko garela. Azken finean nik uste dute aldarrikatzeko gauzak daudela, edo salatzeko gauzak daudela, eta aldatzeko gauzak daudela, eta betiko gauza, azken finean nik uste dute parte hartze eskasa egon dela, eta hori da igual aldarrikatu beharko dana, parte hor lan egiten duten esparru guztietan parte hartzea prozesu horretan, eta badirudi hori ez dela gertatuko, zia bidea beste alde batera jo du. Ikusiko dugu datozen egunotan zenolako berriak datozen gai honen inguruan, eta zer esan ematen jarraitzen duena da Donostiko esian gertatutako Osakidetzako krisi hori, elkarretaratzeak ostiralera arte geldiarazi dituzte Donostialdeko esiko langileek, eta nabarmendu dute elkarrizketarako bidea zabalik egon daitekela. Nola ikusten ari zarete gertatzen ari den guztia? Bai, nik grazia, ez da graziosoa, baina elkarrizketaren zera hori ez, jaularitzatik egiten ari dira, nik ulertzen dut, jaularitzak zailtasuna dituela momentu honetan gai honi heltzeko, zeren hau ez da nola protesta edo zera komiliartean beraientzat normala izan daitekena, baizik ja zuzendaritza mailan gertatzen ari den zera bada, mugimendua da, ordan ez daukate oso erresa, honi erantzun, ordan okurritzen zaien erantzun bakarra, elkarrizketa, ez? Kontua elkarrizketak eskatzen duela gauzak aldatzea, bestela ez da elkarrizketa bat, ez da monologo bat o zera bat. Hori da, nolait motzean edo gertatzen ari dena, hor direktibo hauek edo zuzendaritzan dauden kide hauek guztiek esaten dutena oso larria da, eduki aldetik, zeitzeiten ari dira zera politikoetaz, horrek teknikoki dituen ondorio txarretaz, eta baina Osakidetzan gertatzen denak, hau baino askoz haratago doan zerbait da. Jaurlaritzak esaten ari zen gaur ere, inoizko aurrekonturik handiena daukagula. Eta orduan arazo konkretuei, arazo konkretuen aurrean, personatek esaten duen barkatu, eske niri lehenengo harretako medikuak ematen zidan hitzordua ezakitzen bat denboran, eta orain askoz gehiago itxoen barut. Eta horri, instituziotik ematen zidan erantzuna, inoiz baino diru gehiago ari gera sartzen. Eta orduan, herritarrak esaten du, baina eske niri beranduago ematen didate hitzordua, orduan, hor sortzen den deskonexio hori brutala da. Esatea, dato makro bat ematen dizute, baina benetan percepzioa bizipena da negatiboa. Eta horren inpaktuak epe ertain luzera oso kaltegarriak izan daitezke. Bai, azken finea hori nik uste dute hainbat gauza dauzela mahai gainen ipintzeko lehenengo eta behin borondatea, zuk esan duzun, borondate politiko dagoen gauza bat da elkartzea eta beste gauza bat da negoziatek eta sakon bat egitea, beste aldetik kontraesanak, zuk esan duzuna, aipatu dituzunak, gero eta diru gehiago daukagu, eta gero eta murrizketa gehiago ditugu, bai, nik uste dut eredu aldaketa bat egon dela, eta nahi duten eredu aldaketa, eta horrek ekarriko dituen ondorioak gu pairatuko ditugu, baina ja, atera dira 11.000 lekuetan salatzen, bai, zure hitzaileek esaten dutena, hori, daudela sanitarioen lana egiten, orain bebai salatu egin dutela, hori suizidioen kontrako formakuntza, ere murrizketak egon direla, murrizketak hainbat tokitan orduan diruan nora joaten ari da. Eta gero, goikarkoei buruz hitz egiten dugunean,
hainbat esparrotan esan dutela, orain atera direla batez ere beraien lanpostuak kolokan jarri direlako, eta ez hainbeste guztion osasuna hobetzeko edo hori aldarrikatzeko. Eta hori bai kontutan eduki beharko genuke, orduan nik bai ikusten dut badaudela osasungintzan lan egiten duten zati handi bat kalera ateratzen ari dela, baita ere sindikatua, baina nik langileen eta gaixoen iritzia batez ere kontutan hartzen dut, eta gu adibidez Auzo Elkarteen Federazioan gure asmoa da monografiko bat egitea, aztertzeko zen nolako indarrak ditugun berriro ateratzeko kalera, baina nik uste dut hau epe luzerako prozesu bat dela, aldez aurretik pentsatutakoa eta oso arriskutsua izan aldala. Bai, ez, asko pozten naiz, entzuteaz Auzo Elkarteak mobilizatuko dira. Osasungintzaren debatea eta hori geratzen ere hezkuntzarekin, ez da bakarrik medikuek egin behar dutena eta politikoek egin behar dutena, osea, herritarrek berak hartu behar dute parte eta gizarte osoari dagokion debate bada, ez, beraz, nik oso ondo ulertzen eta auzo bat momentu bat mobilizatzea bere zerbitzuak hobetzeko eskatzeko edo dena delako aldarrikapenarekin, ze askotan ahaztu egiten zaigu, zuk esan duzu bezala, hor paziente bat dagoela, hor jendea dagoela, ez da, arreta jaso behar duena, eta jendearen ahotsa non dago. Debate hauetan guztietan eta osasunarenean ere, ez? Beraz, iruditzen zait hori dela modua eta hori dela bidea, ez daukagulako gure demokrazian, ez daukagulako erabakimen partekatu esparruak, ez balin badira goi ordezkari politikoen arteko negoziazioak, zuzendaritzekin, edo ez daude interlokuzio herritarrak edo auzotarrak, ez da, orduan, parte hartzea jetxi behar da gertuko realitatera, eta horregatik importantea da, herritarrak mugitzea. Osakidetzaren krisiari buruz hitz egingo dugu jarraian, zuzenean Eneko Pascual, Labe sindikatuko Osakidetzako arduradunarekin, pantaiaren beste alboan daukaguna, eguerdion Eneko? Bai, kaixo, eguerdion. Bi aste, Donostiko esian kargu gabetzeak egerratu zirenetik eta krisi hori piztu zenetik, ondotik eta gertakarian zein irakurketa egiten duzu sindikatutik? Bueno, azkenean esperotako gauza bat zen, ez? Guk 2 urte daramazkigu, ia 2 urte zuzendaritza honekin inolako negoziazio hori gabe, eta gertatzen ari dena guretzako da, guri ez digute ateak irik nahi, ez negoziazioari, ez baldintzak konsensuatzeko, ezertarako ez daukagu inolako zubirik momentu honetan zuzendaritza honekin. Gertatzen ari dena orain da, bai zuzendaritzak eta gerentziak, haie jarritako zuzendari eta gerentzia direla gainera, ez dezagun astu, kargu hauek, konfiantzazko kargua direla, baina, azkenean, diktadura militar bat bihurtzen ari da Osakidetzako zuzendaritza hau, eta, haien zuzendaritza, osietako zuzendaritzari ere, ikusten dugu ez dela, margenik ematen, haien ikuspegia ere sartzeko. Orduan, gertatu behar duena. Orokorrean, Osakidetzak ez duela inorekin negoziatzen, eta haien zuzendaritzak ere ez dituela kontutan hartzen. Donostian gertatutakoa, gogoratu behar dugu ez, zuzendaritzak karguei buruzari garela, uste duzu beragi duten aldarrikapenak bat egiten dutela jendartean daudenekin? Tamaina batean bai. Argi utzi behar da hori, zuzendaritza kargu hauek konfiantzazkoa direla. Hau da, Osakidetzako zuzendaritzak berak onartu eta jartzen dituen karguak direla. Orduan, guk uste dugu, haiek egindako adierazpenekin, ongi etorriak dira, adierazpen horiek, zeren haietako gehienak guk ere, denbora askoz daramagu, eta ez Laben izenean bakarrik, baizik eta Osakidetzako sindikatu guztiek eskatzen ditugun, baldintza berdina dira. Orduan, azkenean, uste dut, jende artean ere, oso bistakoa dela zer gertatzen ari den, ez? Orain esaten zenuten presupuestoen inguruan, gero eta handiagoak, eta gero eta murrizketa handiagoak. Privatizazioa gora doa leku guztietan, baina azkenean kaleko herritarrak eta gu geuk Osakidetzako langileak herritar eta usuario bezala ere notatzen dugu sekulako murrizketak ari direla. Eta bai lista de esperak gora doaz, atentzioa gero eta kaskarragoa ematen da, eta guzti honekin batera esan behar dena da,
haien erantzuna izaten dela, ez daudela medikurik, ez daukatela pertsonalik, hori ez da soluzio bat, eta hori guretzako ez da egia. Orduan, ikuste oso argi ikusten dela, gizarte osoan zer gertatzen ari den. Ikusten ez duena, ez dakit nora begira egongo den. Zuzendariek besteak beste salatu dute Osakidetzaren jardun vertikala dagoela. Uste duzu langileen artean ideia hori ere eratuta dagoela? Bai, guztiz. Diodan bezala, langileen ordezkariekin momentu honetan zubi guztiak hautsita daude. Zan behar dugu, polemika hau estanda egin eta gero, lehengo astean, kontseilariarekin, Sagardui Anderearekin bilera bat euki genuela mai sektorialan errepresentazioa dugun sindikatu guztiak, eta eskatu genien zuzenean, negoziaketa bat irikitzeko gure azken atea zen, eta eskatu genizkion, baldintza batzuk benetako negoziazio bat eramateko. Gaur da eguna ez duguna erantzuni jaso, Sagardui Anderearen partetik, eta gure partetik mobilizazioa jarraitu behar ditugu, bultzatuko ditugu, eta uste dugu gizarte osoarekin batera mobilizatu beharko garela, zer egoera oso larria da. Esan bezala, langile guztiak argi ikusten dute, hau ez dakit, diktadura militar baten antzekoa dela, eta azkenean politikoki hartzen direla erabaki guztiak, bai langileen ordezkariekin, eta orain ikusten den bezala, esietako zuzendaritza ezberdinekin ezer kontrastatu gabe. Orduan, egoera katastrofikoa da. Lab sindikatutik eskerrik asko gaurkoan informazio guztia emateagatik. Hurrengora arte. Eskerrik asko zuei ahotsa emateagatik. Gero arte. Hauxe egoera, ez? Eta gakoa izango dira mobilizazioak orduan ala hitz. Nik uste dut oso garrantzitsuak direla. Azken binean 4 urtero bozkatza ez du ematen gehiagorako. Eta nik uste dut hori atera bar garela kalera. Azken finean da, holan lortzen dira gauzak, ez? Esan dugu hori hezkuntzan daudela greban, hori bihotzeko kirurgia existeko egon dira ostiralero, bihar ostiralen honetan bebai 12etan bilduko dira, eta horrela eten egin dute behintzat erabakia. Eta bebai ikusi behar dugu osasungintzari buruz hitz egiten ari garela, eta zaintzari buruz hitz egiten ari garela orokorrean, bebai esatea nola egoitzetan, nagusien egoitzetan, bebai borrokan daudela, beraien langileak, orain dauz atzurin itxialdi batean egiten, eta larrikatzen dutena da, azkenean soldata duinaz, azken finean lan bera egiten duten langile publikoak bikoitza kobratzen dute, ratioa jeistearena, ratioarena aspalditik eta gauza bat salatzen ari direna, eskatzen dutena da 4 gaixo eukitzea beraien ardurapean, eta ez 11.000, gero pertsonak gara eta pertsonak tratatzeko denbora beharko da. Eta gero bai eskatzen dutena da erizaintza zerbitzua 24 ordu eukitzea egoitzetan. Eta horretarako mobilizatzen ari dira, itxialdi bat egiten ari dira, bai pentsatu behar dugu zer suposatzen duen greba bat egitea, itxialdi bat egitea, konzentrazioak egitea, azkenean zure lanpostua jartzen da kolokan, eta nik uste dute haiek egiten ari direna eta hizkuntzan edo hainbat arlotan egiten ari diren mobilizazioak onurak izango dira guztiontzat, eta hori nik uste dut kontutan hartu beharko genuke, beraz nik animatzen du jendea behar bebai konzentrazioetara joateko, irtengo dira igandean, eta bihar deituta gaude hainbat kolektibo eta joateko 6:30 hitz egitera haiekin, jakiteko zer da eskatzen dutena, eta guztion artean frente bat egiten dugula egoera honi buelta emateko. Bai, egia da zaintzaren eremuan ere arazo eta bizipen berdinak badaudela Osakidetzarekin alderatuta, ez da Jon? Bai, horrela da, eta nik labekoari entzuna kezkatuta utzi nau diktadura militarraren kontu horrek, bi aldiz aipatu du, eta, pentsa daiteke hiperbo esagerazio badala, baina azkenean ikusten da ere nola kudeatzen den ez bakarren demokrazia aipatu dugu, baizik nola kudeatzen den ere etxe barruan, alegia Osakidetzaren barruan, ospitaletan, eta nola kudeatzen den, eta horrek ere kezkatu behar gaitu, ze hori, alegia,
ospitalean kudeaketa egiten baldin bada, diktadura militar baten ereduarekin, eta ez baldin badago zerarik, hor ere dialogo edo elkarrizketarik, eta inork ez baldin badu bata besteari ez badio entzuten, horrek ere oso ondorio negatiboak dituelako, zeren asko hitz egiten du profesional bikainez eta bar, eta txalo jotzen diegu balkoietan, eta gauza asko egiten ditugu, baina gero ikusten dugu errealitatean ez direla kontuan hartzen, ez da zerbait polita eta ondo gelditzeko esan behar duena, baizik, pentsatzen dut, osasungintzako langileek gauza asko dituztela esateko eta entzunezkero zerbitzuak ere hobetuko liratekela, ez? Bazentzitz egiten ari garela ere hitz egin behar dugu Madrilen ondu duten lege berri bati buruz, familien legea, besteak beste urtero ordaindutako 5 egun izango direlako, zenide edo bizikide bat zentzeko bestelako neurriak ere barne biltzen ditu legeak ikusiko ditugu. Jarraitu. Kontziliazioarentzako aurrera pauso gisa, aurkeztu dute lege berri hau, zer iruditzen zaizue? Bai, oso honek ez daukat familiarik, baina iruditzen zait importantea dela modu orokor batean, bai daukagulako alde batetik aipatzen da demografiaren arazoa, baina beste alde batetik ere, azkenean aurrak izan dituen jendeak ez ditu aurrak izaten, askotan baldintzarik ere ez dagoenean. Horri gehitzen baldin badiogu, familia eta produktiboa izatea lan aldetik bi horien arteko harreman horretan sekulako desberdintasun egoera batean aurrean aurkitzen garela, kasu honetan gizon emakumeen desberdintasunera dagokionean, iruditzen zait motibo asko daudela lege anbiziosoak egiteko familiei begira, begira asko jarri da alor kulturalean, esatera, zenbat familia eredu onartzen dira, familia ereduak izan daitezke nire ustez ez dakit mugagabea, nik ez daukate, baina horren atzean dagoen debate bat ere badago dela hau materialagoa dena, eta azkenean materialidade horrek posible egiten ditu familia eredu ezberdin, ez bestela azkenean nahiz eta aitortu teorian familia eredu asko egon daitezkeela, familia eredu batzuk oso zailak dira praktikan errealitatera eramaten, zeren espaldin badago baliabiderik hori posible egiteko oso zaila. Gainera uste dut oso atzeratuta gaudela beste herrialde batzuekiko, pare bat aipatzearren Suediako kasua edo Islandiako kasua, zenet oso urrun gaude horretatik, eta gero emaitza dira horren ondorio, ez? Aurrera pausoa bada nire ustez, zuk aipatutakoa, aitortzen ditugu familia eredu ezberdinak, baina babestu egin beharko ditugu bai. Beste aldetik nik uste dut puntu bat oso garrantzitsua dela, eta hori debekatu egin du gurasoek aniztasun gaineko edukinak ikasteko aukera ukatzea, eta horrek nik uste du bazen garaia, hori lega batean agertzea eta esatea hau ezinezkoa dela 2023an, ia. Eta gero beste aldetik apur bat eskasa ikusten dut, bai egia da, aurrerapasoak eman direla, baina adibidez, guraso bakarreko familiak
ematen du ez direla existitzen, ez baldin badituzte bi ume. Separekatu egin dituzte haien eskubideak, baina bi ume eukinda, bat eukinda desagertzen da legetatik. Eta hori bebai nik uste dut mai gainen ipini beharko dela, eta nik uste dut hori guraso bakarreko familiak aldarrikatzen dutena da eskubide berdinak, naiz eta ume bat euki besterik ez. Bai, hori izan da egin dioten kritiketako bat, ez da, batez ere ama bakarratiak direnak, esanez, ume bat dutenak ere, badutela eskubide berbera, baina esaten genuena, ez denolako zailtasunak dauden egun bizitza profesionala uztartzeko bizitza personalarekin, eta are gehiago seme alabak edukita, ez? Ez dakiten neurri hau hankamotzik gelditzen ote den. Bai, seguru, nik ez dute elementu guztiak balorazio sakon bat egiteko, ez? Pixka gehiago marko esartzen duen markoan, ez? Baina, nolabait, ongizate estatuetan transizio garai batean gaude, ez da? Eta biharko ongizate estatuak oinarrituko dira besteak beste horrelako politiken gainean, ez? Gero eta gehiago. Ja, ongizate estatua ez dira bakarrik diru transferentziak egiteko, ez dira bakarrik diru laguntza batzuk emateko, ez da bakarrik zerbitzu logikan, baizik gizartearen onura orokorretik abiatuta, ez? Orduan ja ez da inbeste aur bakarra daukan ama bat, ez da bakarrik persona bat zortzaiona zerbait, edo berari zerbait zor diogula edo eman egin behar dugula, baizik hori ona da gizarte osoarentzat ere, ezta? Eta orduan hor ikuspegi aldaketa bat emango da, eta familia politikak, zer azkenean familiaren gainean egiten den politikaren atzean gauza pila bat sartzen dira. Ez da beste politika bat sartzen da hori, laneko eskubideak, berdintasun eskubideak, sartzen dira gauza pila bat, ez? Eta iruditzen zait horra jo beharko, nahiz eta ez dudan aztertu legea sakon, garbi dago hankamotz seguro gelditzen dela eta gelditu behar du, egon behar du beste horizonte bat ambiziosoago aurrean, ez? Bai, izan ere, aipatu dugu, ez, urtero ordaindutako 5 egune izango direla, senideak edo eta bizikideak zaintzeko, ikusi dugu pandemian zehar, ez, zenolako zailtasunak izan diren aurrak zaintzeko, gaixorik jartzen zirenean, batez ere, dirua ez dagoenean, edo dirua kolokan dagoenean, ez da, zenolako... Eta gainera, ez bakarrik umeak gaixotzen direnean, hainbat gauza gerta daiteke, ez, familiaren barruan, eta ez bakarrik, ze batzutan ipintzen ditugu azpitituluak, ez, zuteko zu eskubidea hori, egun bat hartzeko, baldin bada zure semea, edo zure ez dakizer, konsanginio, bigarren ez dakizer, nio, ze batzutan bebai, baldin badeko zu pertsona bat oso hurbila dana, eta zaindu behar duzuna, edo nahi duzula, ez daukazu eskubide bera, ez, bakarrik baldin bada zure seme alaba edo zure aizpa edo dana alakoa. Ni horretaz askotan pentsatzen dute, ze bai hori bahiltzen baldin bada edo gaixotzen baldin bada, lanean noiz daukazu eskubidea juteko, nor dakizen olako harremana daukazu, zuk igual zure aizpaztu zaindu nahi, baina nahi duzu zaindu zure lagun mina, zure laguna delako, eta berarekin ez daukazu ezer. Odan nik hori berraztertuko nuke. Paradigma aldaketa oso handia ekarriko luke horrek, ez? Hori eraldatzea, ez? Bai, azkenean aldaketak ez dira ematen legeekin, aldaketak gizartean ematen dira. Eta gero legeak badatoz gero hori onartzera edo hori aitortzea edo askotan oztopatzera ere, ez da, ordan. Legea aurrerakoia da, baina aurrerakoia da gizartean errealitatea da holako ez orain aspalditik. Esan errealitate batzuk hor daude eta ez zaila erantzunik ematen eta sortzen dira desberdintasunak, diskriminazio egoerak sortzen dira, egoera injusta sortzen dira, baina gero horrek esan bezala dituen inpaktuak datoz, eta da familia batzuk posible ez direnez errealitatean, familia izan nahi duen jende batek ez daukala familiarik. Ezin duela sortu familia bat, ez? Eta horrek ondorio kaltegarria ditu gero gizartean. Orduan, paradigma aldaketak bai, baina ez legeak egiten dituzte islatu gizarteko aldaketak. Eta normalean oso berandu. Bai, normalean oso berandu. Gizartea doa hemendik, instituzioak atzerago eta arauak legeak askoz atzerago. Interestakak ere badaudelako, ez? Bai, klar. Interestakak ere badaudelako. Noski, bai, azken finean denarekin egiten dugu negozioa eta familiarekin bebai. Gaizaldatuko dugu, Kataluniari begira ere jarriko gara izan ere, azken egunotan Eskerra Republikanak mahai gainean jarri du proposamen bat, referendum bat aurrera eramatekoa, militantziari proposatu dio nahikoa izatea
€40ko parte hartzea eta botoen €55 independentzia aldarrikatzeko dagoeneko Espainiatik etorri da ezezko borobia, ez? Nola ikusten duzu? Bueno, a ber, batetik dago konjuntura politikoaren azterketa, zergatik eskerrak momentu honetan hori proposatzen dion bere zerari, eta hor motibo ezberdina daude, eskerrak nola irudikatzen duen gobernabilitatea Katalunian, ze akordio dituen Espainiako gobernuarekin, ze behar dituen bere hor azterketa asko egin dezkez, baina proposamena bera oso asumigarria da demokrazia batean. Ez dauka, light, ez, da, oso asumigarria da, ez, eta azkenean Europar Batasunaren esparru politikoaren barruan, demokraziaren izinan eta bar, ez luke inolako arazorik eduki behar proposamen horrek. Claro, geratzen atzo Patxi López atera zen, ez eta, ni por el for, eta horren bera, claro, baina, gainera tono batean, en fin, oso gogorra, ez? PSOEk ere badu bere konjuntura politikoa eta horregatik erantzuten du horrela, ez? Baina azkenean esaten zuen, zuek proposatu referenduma eta guk erantzungo dizuegu estatutoarekin. Eta zezu, baina ez, jendeak referenduma nahi bali madu, referenduma, ez daukazu esan nahi, ez? Eta orduan, hor ikusten da nola Espainiar estatua demokratizatu gabeko eremu baden oraindik, eta proposamena bera, 50%, baitzegin daiteke, hori da Montenegroko eredua, bere garaian David Fernandezek ere kupekoak, berak ere hause defendatzen zuen, gogoan daukat, 50%ko baiezko atera behartzela, hitz egin daiteke horri buruz, baina ja esan dute ez. Bai. Zitzartua ez alde bakarrekoa, ez? Eta berriro ere buruan izan dute 2017an gertatutakoa, berriro ere bide horri heltzeko nahia dutela esan ez denean egia, eta are gehiago mehatxuekin, ez? Konstituzioaren 155. artikulua aplikatzu daitekeela, matxinada delitua oraindik ere aplikatu daitekeela, ez? Horrelako tonuarekin entzun ditugu. Mehatxo esanet, azkenan estatu batek bere batasun territoriala edo bere integritate territoriala defendatzeko bi modu ditu. Esaten dena gazteleraz, por las buenas eta por las malas. Alegia, edo lortzen du bere biztanle eta bere territorio guziak borondatez batasun bat sortzea, edo inposatzen du lege, ejerzito, polizia, orduan, garbi dago, Espainiak bigarren hori behar duela, momentuz. Bere legeak, bere Katalunianko prozesu guztian garatu dan guztia, beraz, nire ustez horrek ahuldade bat erakusten du. Normalean, interesgarriena estatu batentzarako lehenengoa. Ez ibili beharra, epailekin, malversazion, eta hori da beste bat, malversazion delituren euskaraz ez ateratzen. Malversazioa, bai. Diru erabilera bidegabekoa. Hori horren rebaja eta egiten ari dira, maila politikoan, eduki politiko hori daukan ezer ez negoziatzeko, orduan, gai politiko bati ematen diote erantzun judiziala, berriro. Eta horrek ez du konpontzen kontua. Dena dene, Eskerra Republikanaren helburuetakoa zen, elkarrizketa maila hasi zuenean Sánchezekin referendum hori bai ala bai lortzea, ez? Baina zuk uste duzu kasualitatea izan dela ere aste honetan malbertsazioa eta sedizioaren delitua reformatu dutela. Uste duzu horrekin intzitatzen nahi dutela Katalunian gertatutako guztia? Ez, alaitza doz dagoela nirekin hartzen duen espresioaren gatik. Inondik ere, baina hemen daude lehentasun eta konjuntura politikoaren kontuak. Ez nik uste, hor erabaki politiko batzuk hartuta daudela, eta esatea, Espainian mantendu behar da gobernu hau, beste legintzaldi bat edo bi, hori Arnaldotek esan zuen, Eskerrak Junqueras ere esan zuten, orduan, alternatiba da PP Voxekin gobernu bat sartzea, orain lehentasuna da, Espainia, eta orduan, lehentasun hori betetzearen truke, zerbait lortzen joan behar gara. Baina, jartzen balen badu, Eskerrak momentu honetan, edo hau erreferenduma egiten da, edo PP eta Vox etorra dezela Madrilen agintzea, hori ez da gertatuko. Hori ez da gertatuko. Orduan, hemen kontua da jendea ez engainatzea. Eta izatekotan Eskerrari esan martza diona da,
esan egia, esan gobernu sostengatuko duzuela eta referendumik ez dela ongo. Mezorkin, geldituko gara gaia aldatuko dugu, energiari buruz ere hitz egin behar dugulako, atzokoan berri bat zabaldu zelako, estatu batuetatik etorritakoa, energia garbia eta mugagabea sortzeko fusio nuklearraren bidezko energia hori lortu daitekeela adierazi zutelako, eta lorpenak energiaren etorkizuna baldintzatuko duela ere esaten dute, ikusiko dugu. This is one of the most impressive scientific feats of the 21st century. "192 laser beams entered from the two ends of the cylinder and struck the inner wall, and that happened in less time than it takes light to move 10 feet. With concerted effort and investment, a few decades of research on the underlying technologies could put us in a position to build a power plant. Bueno, zer irutu zaizue, batez ere, zeineratara iragarri duten, aurkikuntza hau? Batez ere hori, komunikabideetan agertzea lehenengo gauza, ezakitzer, haiei gustatzen zaie pila bat liderrak izatekea edozein esparruetan, eta ni egia zondat, gaia ez dut kontrolatzen, inondik inora ni galdetu egin dut jakiteko ea rentagarria izango den, ea seguro izango den, bai energia garbia sortzen duen, baina, klaro, esan didatena da oso energia gutxi sortzea lortu dutela, eta hori egiteko behar dutela tritio, eta tritio gutxi dagoenez, hau ez du emango guztiontzat. Orduan, jarraitu beharko du aldarrikatzen eredu aldaketa egon beharko dela. Eta nik uste dut hori da mahai gainen ipini beharko dela. Bai, nik uste dut interesgarria dela, hori apostu bat izan aldela, baina ez da izango apostu bat guztiontzako, eta gure energia mota amaituko dira, eta gure eredu bai produzitzerakoan eta konsumitzerakoan aldatu beharko dela. Eta horrekin gelditzen naiz. Alternatiba garbia agian bai izango dela, baina mugagabea hori agian gehiago izatea izango dela, ez? Bai, ez dakite tritioa nun erosten den, erosi beharko dugu tritio pixka bat Euskal Herrian, bazpa ere. Bai, eta gero, nik uste, energia mailan, nik uste mundu mailako, ez dakit sozialismo bat edo marko litzatekela, ez? Energia mailan, errentagarria izan edo ez, izan marko luke. Kontua da, badakigu, oso ondo dakigu, energia erabiltzen dela, nazioarteko politikan, interes pribatuak sartzen direla tartean, eta orain aurkitu baldin badute, orain arteko energia iturriak guziak sekulako garrantzia dutena, sekulako negozioa direnak, sekulako gerrak eragiten dituztenak, bapatean aurkitu dugu guztiaren soluzioa. Bueno, evidentemente, gauzak hori baina askoz komplikatuagoak izango dira, eta bai, hori teknologia hori aurkitu duenak, bentajarekin jokatuko du nazioarte mailan, eta hori guztia ezagutuko du, baina agian, esan dute, hemendik 50 urtera arte edo ez dela komertzializatuko, agian gure ondorengoek ezagutuko dute garai zoragarri bat, energia merke oparoa eta seguru izango dutena. Pentsatzen duen eskorragoa izango zinela, eta esaten zenuela duela 50 urte agian dagoeneko ez garela hemen egongo. Ez. Ni zurekin ados, nik uste dute noren eskuetan geldituko dela ea negozio egingo duten, nik uste hori publizitazioaren aldeko aldarrikapenak egin beharko ditugula, eta heltzen baldin bada guztiontzat izateko eraduin batean, eta guztiontzat esaten dudanean da mundu guztientzat. Zergatik uste duzu etorri dela iragarpen hori orain? Gauzak ez direlako hausaz gertatzen, ez? Urteak daramatzatelako ikertzen, justo momentu honetan ez, ez dakit, egon daiteke nolabaiteko interesik, orain Ukrainako gerrare tarteko asko hitz egiten ari delako energia krisiaz, ez? Kolapso egoeraz ere, sistema aldaketaren baten beharraz, ez dakit? Propaganda egitea, igual inbertsioa lortzeko, ez dakit, bakotxak bere interes pribatuak egongo dira horren atzean, eta gainera bebai, aldarrikatzeko potentzia mundiala bat direla, ez? Osa, nik uste dut horrekin lehen egiten zirenean hori, ilargira joateko, ez dakite, bidaiekin, orain igual, gai honekin mahai gainean ipinita berriro fokoa haien gainean jarri da, ez? Azken finean, estatu batuak gaur egun,
haietaz ez dugu asko hitz egiten, ez? Daukagun erronkekin. Jende asko postu da dena den berri honekin, ez? Zer dago honen atzean? Karo, baina saldu duten bezala dena da ona, eta zoragarria. Baina gaur goizean bombaketa jarraitzen zuten Ukrainian, eta mundu mailan daude 70 piko gatazka armatu ez, momentu honetan ordan. Bai, ni ados nago, hitz egiten zen hausnarketarekin, ze azkenean Estatu Batuak momentu honetan Europarekiko eta energiaren gaian ari da, bueno, nolait Europarrok ari gara Estatu Batuarekiko dependentzia energetikoa eta zeratzen ez. Orduan, bueno, hau izan daiteke besteak beste, aipatu den guztiaz gain ere, Europarre esateko modu bat, bueno, baina ikusiko zue bihar laister, izango, alde honean zaudete, historiaren alde honean zaudete, gurekin energia ez da arazo bat izango laister, eta bitartean jarraitu pagatzen, orain arte, baino 3 aldiz gehiago gasarengatik, ze laister hau dena konponduta egongo da, ezta? Aldaketak emango direla argi dago energiaren alorrean ere, baina behin eta berriro ez ateratzen dira energia berriztagarrien aldeko apustuak, hidrogeno berdea ere gurean saltzen ari da alternatiba oso indartzu bat bezala, orain energia fusio nuklearrari dagokionean, zer gertatzen da gure bizitza ereduarekin, kolokan jartzen da? Nik uste dut hor dago gakoa. Esaten digute hau, eta gainera posten gara, esaten dugulako jarraitu aldugu gauza bera egiten, kontsumitzen, produzitzen, ez dakit nola esan, eta apurtxo bat nik ere ustez lasaitzeko eta esateko jarraituko dugula gure bizimoduarekin. Eta nik uste dut dala momentua justo kontrakoa egiteko, eta nahiz eta pausu txikiak emon joateko bide honetik, ze bestela jarraitzen baldin badugu oren arte egiten, ez da egongo hor fusio gure bizimodua salbatzeko. Dena den historian zehar, zerbaitekara erakutsi badu kapitalismoak hori da bere burua berritzeko eta bizi berritzeko oso erraztasun handiak dituela, ez? Bai, baina zer sistema ekonomikok ez du eduki, ez? Esan edete, azkenan sistema kapitalistak modernoa edo berria, ez ezagutzen duguna, oso sistema gaztea da, gizateriaren historian luze ez dara mana, eta gainera, eztabaidatu ezakegu noiztik mundu osoa kapitalismoaren arabera zeratzen den. Eta aldi berean, krisi oso sakonak eduki dituen sistema ekonomikoa da, ez dakit, zerbaiten barruan gaudenean beti pentsatzen dugu betiko dela, eta ez dela inoz aldatuko, ez? Baina ez dakit, ni kapitalista izango banintz, ez nahiz inoz izango, baina izango banintz, nire kezkak edukiko nituzke ere, iruditzen zait, bizigerarako garai batean kosta egiten dana, ekonomia hori gero ongizate sozial bihurtzen. Alegia, kapitalismoa gai da, ondasun asko sortzeko, aktibitate ekonomika ondia sortzeko, baina horrek ez du esan horrek ongizatea automatikoki sortzen duenik, eta kasu askotan justo kontrakoa gertatzen, ez? Beraz, zure galdera profetikoari berriz baikortasun puntu batekin erantzungo diot. Gero ez dakiguna da hori, zer datorren gero? Esan nahi dut, orain arte, kapitalismoaren fase neoliberal, globalista hau bukatzen baldin bada, ez dakigu zer etorriko dan gero. Ez dakigu, ez? Eta hori, gure eskutan egon daitekin horre batean, horregatik auzo-elkarteen mobilizazioetan parte hartu behar da. Esaten zenaren hildotik, ez, ongizatea ez dela bermatzen, ez, ikusten ari gara, nola arrakalak geroz handiagoak diren, eta nola talkak geroz handiagoak diren, mobilizazioan ere islatzen da hori. Bai, azken finean nik uste dute horri eramaten gaitu, ez? Osa, nik uste dute gero, igual da, nik ikusten dute etorkizunean gero eta bortitzagoa, eta horrek ekarriko duena izango da talka gehiago, eta borroka gehiago, eta violentzia gehiago, eta badakigu nortzuk pairatuko duten horren ondorioak, ez?
Eta zuk aipatutakoa, nik uste dut kapitalismoa superondo saltzen du bere burua, da, itzela, bakarrik galdetzen baldin badiosun hemengo bati zein da enpresa berdena, eta esango dute, aipatuko duten izango da Iberdrola, daukaten tresnak edo saltzeko beraien burua oso ona da, eta aldatzeko gauza txiki batzuk ez aldatzeko dana, bebaiz, askotan hitz egin dugu hemen, zelan orain, inoiz baino aldaketa gehiago dauzen, diru laguntza gehiago dauzen, baina formaz, bai aldatzen da, baina edukinez nik uste dut ez, eta horri jo beharko dugu. Hemen utziko dugu gaurko solasaldi filosofiko baikorra, eskerrik asko, gaurkoan beste behin gurean izateagatik Alaitzarna Jon Antza eskerrik asko. Eta ordubetatik aurrera eguneko albiste nagusiak Carolina Suarez lankidaren eskutik betiko bezala, orain arte.